Kaixo, Billy. Kaixo, Superklausen pelikula berriko sarrerak lortu ditut. Superklaus? Hortxe, Grumpus, ez zirikatu Superklaus. Santa Claus? Ze moduz, Leo. Txoratuko zara gabonen aurretik egingo dizugun oparia ikustean. Pelikulakoa bezalakoa egin dugu. Ez, Santa Claus! Ni naiz, Superklaus! Ni Billy naiz, eta daukar. Ni naiz, Superklaus! Bai, noski. Zu nortzara? Leo! Eta hori nor da? Santa Clausen nortasuna egiaztatu. Benetan da Santa Claus? Buruan kolpe bat hartu du, eta hori uste du Superklaus dela. Superklaus faltsu hori, bilatatue, sekulako ideia dauka. Zer ematen du? Grumpus. Grumpus tailerra ziabetu da, eta bere jostailu zatarrak egitera behartu gaitu. Utzi pasatzen, markatu, labonak salbatu nahian gabiltza. Aia! Grumpusi aurre egin alizateko, lera honi eman behar diogu. Selfie bat egin behar genuke. Gabonak neureak dira. Non dago? Game over, Grumpus! Beti esan nahi izan dut! Superklaus! Ederra ipurdikoa, eta ederra ipurdia.